Argi dago giza jarduerek ingurunean eragin handia dutela, zehazki biodibertsitatean, ekosistemetan eta klima aldaketan. Eragin horiek ulertu eta konpontzeko bi giza jarduera aukeratu eta ikertu ditugu, turismoa eta kontsumismoa. Lan honekin hasteko turismoa ikertu dugu. Baina zer da turismoa? Turismoa fenomeno sozial, ekonomiko eta kultural bat da. Bertan, pertsonek haien bizilekutatik desplazatzen dira, denbora tarte txiki batean, aisialdirako. Hau ez da gauza berririk, antzineko Grezian pertsona boteretsuek leku berriak ezagutzeko jakin-mina zuten eta. Turismoak gure ingurunean eragin oso zuzen bat du, eta ekosistemen guztizko suntsipenera heldu daiteke. Gizakiok gure egunerokoan hainbat hondakin sortzen baditugun, zer gertatuko litzateke turismoa dela eta ingurune horretako biztanleria bikoiztuko balitz? Mediterraneo itsaseko hondakinen pilaketaren eragile nagusiena turismo bera da. Hain zuzen ere, hondakin horien 80% erantzulea da. Adibidez, dordoka askok plastikozko boltsak marmokekin nahasten dituzte, eta ondorioz, haien populazioa nabarmenki jaitsi da. Bestalde, turismoa dela eta hainbat azpiegitura eraikitzen direnez, adibidez, hotelak, errepideak eta bestelakoak, ekosistema guzti hauek oso eraldatuak izaten dira. Askotan ikusten den egoera bat da, turistak lehen mundukoak, 3. munduko herrialdetara oporretan joaten direla, eta ingurune guzti hauek eraldatzeko eskubidea dutela sinesten dute. Y aquí se va a hacer un estacionamiento que va a tener 500 espacios de automóvil y estamos aterrados ante lo que esto va a significar para la contaminación y para la privatización. El hincado de pilotes para construir hoteles, departamentos y muelles es más frecuente de lo que se imagina. Eta zer gertatuko litzateke jaiotako dordoka bat itsasorantza doan bide erdian errepideren bat balego? Hauek ez dira turismoak ekosistemetan eragiten dituen alderdi bakarrak. Kalten zerrenda amaigabea baita, kutsadura luminikoa, migrazio tasen aldaketak, lurzoruaren igadura, halere guzti hauetatik nabarmenena garraioen kutsadura da. Adibidez, 2022 urtean, 975 milioi pertsona haien herrialdetatik kanpo oporretan joan ziren. Eta denok dakigun bezala, mota hauetako jarduere klima aldaketaren eragile nagusienetarikoak dira. Arazo edo kalte hauei aurre egiteko alde batetik itsas faunan eraginik ez duten eguzkitako kremak erabiltza gomendagarria da. Krema arrunta itsasoko urarekin nahaztean koralak dekoloratzen dituelako eta animalietan efektu hormonalak sortu. Beste alde batetik animaliak helburu turistikoetarako esplotatzen dituzten jarduerak saihestea edo salatzea gomendatzen da. Gainera, herri turistikoetan iturri gehiago jartzea onuragarria da. Honela, plastikozko botilen kontsumoa murriztuko litzateke. Horrez gain, ingurunak kutsatzen dituztenei zigorrak handitza ideia on bat izan ahalko litzateke. Bukatzeko gutxiago kutsatzen duten hegazkinetan inbertitza. Turismo alde batera utziz, kontsumismoa baita ere beste eragile bat da. Gehiagizko kontsumoa, izen berak esaten egun bezala, behar duguna baina produktu gehiago kontsumitzen ditugunan gertatzen da. Baina gaur egun ere oso kezkagarria da janariarena, espezialki haragiarena makrobaserrietan. Baserri erraldo hauek eraikitzeko eremu handiak behar izaten dira, eta askotan basak bota behar izaten ditugu tamaina hauetak eremak lortzeko. Basak zuntzitzerakoan karbono dioksidoa atmosferara isurtzen da. Gainera, baserrietan aukitu diren behiek metano gasa isurtzen dute haien puzkerren bidez, eta honek berotiki efektu handitzen du. Zehazki, munduko metanoen isurketen 30%. Horrez gain, munduko biztanleri handituz doanez, janareren eskaera ere nabarmen handituz doa. Hori gutxi izango balitz, jendeak sasoskonpeko elikagaiak jatea nahi ditu, eta behar beste elikagaiak oizteko negutegiak eraiki behar izaten dira. Negutegietako plastikoa noizbehin kaldatu behar izaten da, eta plastikoa errausketa instalazioetara joten da. Bertan plastiko hori erre egiten dute, eta ondorioz ingurumenerako kaltegarriak diren gasak isurtzen dira. Gainera, makrobaserriek eta negutegiek ur kantitate handiak kontsumitzen dituzte. Zehazki, Greenpeaceen arabera urte baten Espainiako makrobaserri denetan kontsumitzen den ur kopurua Espainiako etxe guztietan 21 urtez kontsumituko litzateken bera da. Bestalde, ur kopurua handiak kutsatzen dituzte, lurrak zurgatutako hondakin asko lurpeko uretara iristen direlako. Kalte hauek ekiditeko hainbat gauza egin ditzakegu. Esate baterako, sasoiko elikagaiak janez gero, negutengiengan behar gutxiago izango dugu. Beste modu bat, haraiaren kontsumoa murriztea da. Honek gure aztarna ekologikoa txikitzen du. Datu honetan zenbakiak jartzeko 2000 kilokaloriako dieta orekatu batek atmosferara 6 kilogramo karbono dioksido isurtzen ditu. Hau agian ez da datu harrigarria,
baina urtean 2 tona gas isurtzen ditugu atmosferara, Parisetik Londreserako 2 hegaldiren baliokidea. Haragiaren kontsumoa murriztan, ur gutxiago kontsumitza lortuko genuke. Kontsumismoaren alorrean beste kezka bat gailu elektronikoena da. Jendeak gailurik berrienaren atzetik egoera perfektutan dauden gailuak alde batera uzten dituzte. Gailu elektroniko hauen fabrikazioan, gutxi gora bera, 12 litro ur behar dira eta norbaitaren mugikorraz desegitean 50.000 litro ur kutsatzera heldu daiteke. Uraren kutsaduraz gain, hauek sortzeko prozesuetan zenbat ezin tona hondakin elektroniko sortzen dira. Hauen artean kutsakornak metal pisutsuak dira. Hala nola, merkurioa, kadmioa, beruna, kromoa, artzenikoa eta antimonioa. Hauek haien biodegradabilitate basuarengatik landare eta animalietan akumulatzeko joera dute. Hauen barnean biomagnifikatzen eta kalte handiak sortuz. Gailu elektronikoen kontsumismo murrizteko, eskola edo eta beste instituzioetan zaborrontzi espezial batzuk jartzea garrantzitsua da. Honela, honekin ekiditzen dena, jendea gailu elektronikoak edozin zaborrontzitara botatzea da, eta ondorioz, milaka litro ur kutsatzea, honek dakarren ondorioekin. Gure ekosistemen ondatzea, habitaten suntziketa, eta abar. Baita ere garrantzitsua da, gure buruarekin konpromisoak hartzea. Hala nola, beste mugikorrik ez erostea daukaguna erabat apurtuta dagoen arte, edo gure beharrak bateatzen ez dituen arte.